Kaixo Reyeskerrere naiz eta datorren larun batean hau da martxoa zazpian, beken egongo naiz, euskaldunak gure bidea, inen behar dugula. Bidea badago. Horreatik jugo naiz ni martxoan zazpian bekena. Euskal bidea, derrigorrezko egusten dut, euskal selekzinua, mundialak irabazten. Ba, euskal bidea, langilea mundurako beharrezkoa da. Euskal Herriak subirauta lortukoa du, subirauta hori feminista izango galako. Una martxoa zazpixan nire beken izango naiz. Herri antolakuntzan eta erakunden elkarlanean sinisten dut, nire banua. Hemen lan eta bizi, gure martxoa zazpixan bekera. Ametxe izan zitekena, errealitate bihurtzera guaz. Martxoa zazpian gu ere bekera goaz, eta zu? Martxoaren zazpian bekera nioa, ez lora da popla, herriaren ordua da. Denon artian eta denontzat eraikiko dugun Euskal Herrian parte hartuko dudalako, martxoaren zazpian bekera izango naiz. Sardiniatik ere, herrien askapenaren bidean, Euskal Herriak emango duen urratsarekin bat. Ni ere beken izango naiz. Badala garaie herri honek kanpotik jarritako mugaz gaindik bere bidea indezan.